Haupa, Nepalen gaude eta gaur kriston kaiak eguna pasare hau. Botekosi aldean gaude, ibai hau Tibetik dator. And Botekoshi coming from Tibet. From here, Botekoshi border is very closer. And this river is, some section is not commercial river for rafting. So that place is called, it's a border in English, but in Nepali we call the boat. Okay? It's coming from Tibet. Beh, il Nepal sicuramente rappresenta una delle mete più importanti di tutti i canoisti a livello internazionale. This river is very, very famous, not only in Nepal. This river, in the old, is famous river. From November in December we coming in upper. But where we normally start, we start more than upper here, 95. Many people coming from the old for the kayaking trip here. So people start from 95 to go down because of the very, very nice river, kayaking plus rafting. Gaur gutxi gora bera 18 kilometro egingo ditugu, 3 ordu terditan edo, eta esan dezakegu ibai nahiko jarraia dela. Botekoshi errekaren ezaugarriak, erreka nahiko teknikoa da, zaukagura askorik, baina Nepal izateko erreka polita da, desnibela mantendua da. Piragu aldetik oso interesgarria da, dakazu denbora guztian, ur bizia. Piraua baten formia diek. Segun ze erreka dizen, ze forma dauzkatena. Hau zen nahiko handie da olako erreken ibiltzeko, hau zen Nepalen Botekoshi, da nahiko potolua. Gero barrutik, globo batzuk eukitzea, eta zeozer flotatzeko, ze volkanezkero, harri kontra jotzen bada, apurtzen da pirauia. Gero gauzak importanten zegoen inburuz, txaleko, kasko, eta volkabezkero, kurria eta eskimotaje eitzia, hori importanteena da. Baditu zenbaitzu tramu, 3 pusketan banatzen da erreka eta paisaia polita da. Baita ere oso kontinuo eta harri askokin eta oso polita. Rapidoak oso jarraiak direla bat bestetik eta nahiko teknikoak direla. Gero, hortik aparte, zure lagunen artien, edo zein ze jente joten direnien, harremanak eta zeurien gure artien, hori importantiena da. Lehenengo juten da trebetasuna edo, eta bera gidatzen da edo egiten da bidia, ez? Baina danon artien egiten dugu gure seguridadia. Baten gero egiten bada, bestiek bere bila juten die. Batek hartzen da arraunek, arraunen motorri da. Eta besteak pirauia, ze galtzen baduzu pirauia hemen, ez du da, ez teko zu errepidirik, ez teko zu ezer, orduan oinez urten dizara. Eta hortik aparte zehose pasetan badabe bai, importantia azkenien horia batera joatia. Gero, hemen, hauze, zokia badako gu, zoka bat, zehose pasetan bada, hau botatzen da, eta beste bati ateratzen da, rebufo batetik,
edo beste gauzaren bat, ez? És el clàssic riu que els kayakistes ens agrada, no? Que quan s'acaba un ràpid ja veus l'altre i no has d'esperar a remar en pla i ja veure quan vindrà el bo i tot plegat. Begiratu beharko dituzu batzuetan pasuak, zergatik oso duzu ezagutzen ibaia, eta bakarrik begiratzen duzu igual gida batean, nolakoa den. Eta orokorrean kontrolatzen duzu gutxi gora bera nolakoa den, baina aldatzen da pilo bat. Igual aurkitzen duzu kriston maila, edo depende nola guen ibaia, desberdina da. Guardi, impari, ti diverti, giochi, è un'interazione, come suonare insieme con toccare la musica con altri musicisti, quindi è la stessa cosa. Eta Pirinioetan ez daukagu hainbeste ura, eta ibaiak desberdinak dira. Sì, la sensazione che si ha in questi tipi di fiume è la continuità, cioè il vivere il contatto con l'acqua bianca, perché non hai momenti di pausa, ma quindi è come se dopo 1 chilometro ti senti proprio cullato dal fiume, ti senti proprio parte integrante del fiume.